Nahi dugun Astigarragarantz bidean, parte hartze prozesu berri bat jarri dugu martxan. Bizitzako bi etapa ezberdin, gune bat bakoitzarentzat. Kulturretxe zaharra, A. Gazteak, Urumeako lokala, A. +55 elkargunea. Herritarrekin egindako herri bizi eta bizigarriagoa helburu, zure parte hartzea behar dugu. Gune hauek edukiz betetzeko. Tailerrak, hitzaldiak, musika, sorkuntza, herritar aktiboak. Beharrak identifikatu eta horiei erantzuteko, espazioa antolatzeko. Guneen kudeaketa nolakoa izango den adosteko. Horretarako zuen laguntza behar dugu. 50 urtetik gorako herritarrak. 12tik 30 urte bitarteko nerabe eta gazteak. Interesa duen edonor. A. Gazteak, urriako 26 eta azaroak 16, 11etan, Kulturretxe zaharreko aretoan. A. +55 elkargunea, urriak 10, azaroak 7 eta azaroak 28, 5:30 Erribera kulturgunean. Kulturretxe zaharra berritu dezagun. Egin lekua esperientziari. Zatoz!